Konta iguzu, guantxe, Kanadan eharra indu, ez da? Bai. Noaino iritsi behar du mutiko honek? Oraindik ez dakigu. Oraindik ez dakigu. Oraindik dauka usteot hiru lau urte oso onak. Oso onak, ez da? Bai. Ikiarria da iten nahi dana, ez da? Bai, historia. Historia galanta. Historia. Bueno, eta zu bertan bere masajista. Nola izan dago? Bueno, ja ziginen 6 urte. Vale, ja 6 urte zoaz berarekin. 6 urte nago berarekin, bai. Eta, bueno, urtetik urtero, guaz konfidantza gehiago hartzen, elkarrekin oso ondo gaude, eta, bueno, hor da maitzak, eta, bueno, bai, ondo, hijoa. Ondo baino hobeto, ai, ama. Eta bea, edidez, beak aukeratzen du zein izan behar duen bere masajista, berak ja ez du nahi aldatu, nola izaten da hori? Zatik, hor, guen dela 6 urte sartu zinan, baino hor zure esku dago, manaierran esku dago, ozenen esku dago zu hor gelditzea, beak esaten badu zu hor gelditzea. Bai, lehenengo karrerak bera ekontzan beste kalendario bat iten, nire nintzen egon berarekin, bueno, Vuelta Espainian konzitu ginen, eta, bueno, hasi ginen elkar behar egiten, masaje moten, eta, bueno, emaitzak oso onak izan ziren, eta, bueno, berak erakitu zuen, berarekin egon zu jarraitzea. Bai. Eta zuk adibidez hor, UAE da taldia, ezta? Ez banet nazten. Bai. Hor bertan, bakarrizea bere masajista, o talde guzti masajista, o masajista ba baino gehiago zaudete, o nola kudeatzen dezu da hori? Taldean gaude 14 masajista. 14? Bai, 14. Osea, ia txirrindulari bientzako bat, o gutxi gora bera, o? Lo que pasa es que karreatara joaten gara 7 edo 8 txirrindulari. Orduan gaude masajista bat, ziklista batekin. Vale, bakoitzantzako bat. Bai, normalean bai. Eta zu beti pogatxarrekin. Bai, beti. Pogatxarrez, Pogatxar. Pogatxar, vale, ondo zate, vale. Ondo. Bueno, eta, guantxe, Kanadatik etorri zate eundoko indula, kontatu pixka jendia izein dunda nolako karrera aterritzen, osea, desente kilometro lehenago ya igasi... Bala, izen ziren, 17 vuelta, eta 2 vuelta falta zirenean, taldeak egin zuen kriston lana, eta 12 kilometro falta ziren, atakatu zuen, eta bakarrik heldu zen. Egurra eman zuen. Bai, egurra bai. Ela, hori laletxe da. Bueno, beak ere bai egia zen, taldeko lana asko da beretzako, zeatik talde gabe ezin da irabazi horre, ezta? Bai, taldeak lan asko egiten du, ezta? Bai. Baina pogatxarrena da txapelak antzeko mokua, Bai, taldea oso importantea, baina azken finean berak eman behar du azkeneko... Azkenengo laginda el pastel esateana, ezta? Bai. Eta horretan onena da. Onena, ikustea, daola puri-purillan. Bueno, eta hemendikan, asteburu hontan bertan, munduko txapelketa, ez da? Bai, Suizan, Zuriken, bai. Eta, nola espero da? Oire irabazin behar aldu, ze? Nik uste baietz. Bai, ez da? Bai, ni oso optimista naz eta uste dut irabaziko dauela. Seguro. Ondo badi joa dana, bai. Eta hor ze izaten da gakua, zer jutia daka gaizki, nundaka kalte itia, zertan zentratu behartzeazte gehiena? Kampeonatoan, mundialean, dira zirkuitoa, eta, bueno, dana oso ondo okuiberoso, ez da, sorte pizka bat, oso ondo heldu egun horretara, eta, bueno, taldea bere ondo lana egin, dana... Bai, dana borobilatea behar du, ez da? Bai. Bueno, kontatu, nik ez naiz oso txerrindulari salia, bueno, ni anaia, aita, etxian dazkat batzuk oso saliak dianak, oso. Nik bakizu, nahin beste gauza ditugu, gero dana ezin jarraitu, baina adibes, turra nola izan zane bai, hor, zola puri-puri, baina ezin zioten jarraitu, iesaldia ematezun, eta... Turra, oingo turra izen da oso importantea, izen da desempatea, ez da. Hasi ginen 2 turra irabazten, eta gero binegarre beste 2 turra irabazi du, eta oingo urtea izen da desempatea. Orduan izan da guretzako oso importantea, oingo turra. Eta, bueno, ondo urten da. Ondo atea da. Eta adibidez, turrian, zure prestakuntzak, egunero, emate jo zuen masajia, egunero izatea, nola izatera zuen lana tur batian? Turran eukiko zu, inoiz baino lan gehiago, ez da? Bai, da munduko karrerik importanteana, eta, bueno, dana euki behar da prest, dana ondo garbituta, dana oso preciso egun behar da, eta, bueno, goizean hasten gara oso goiz, armuzu hartu, eta, bueno, gero prestatu behar dugu botein guztiak, kotxa garbitu, dana prestatu karrerarako. Eta karrera prestatzen dezue, eta gero, bukatutakoan karrera, zuen lana. Noiz emateio zuen masajia, bukatu bezain laizter, oitzoiten dezue pixka pulsazioa geistia eta gero aurrena paseito bat eman da gero masajia, olenuo, gero, beranduo, nola izaten da? Bueno, gehienetan tadedeko beti podiunaz,
karrera asko irabazten dugu, poina daukau liderra desala, eta gero dana hori protokoloa egin ondoren, guaz hotelera, eta ja hotelan dana do prestatuta masajea moteko. Eta, zehazki, zertaz itzitezu, ze gustatzen zaio pogatxarra? Isilik egotia, o txiste batzuk kontatzen izkiozu hor pixkat posi jartzeko? Zera, pixkat sosua da, o ta... Ez, tipo, bajoa da, txiste gitxi, karreetan oso presioaskoa dago, eta, bueno, txiste gutxi. Emiten dugu musika, eta, bueno, batzuetan irabazten dagoenean, oso posit dago, eta, bueno, oso erreza da. Baina, bueno, batzuetan ez dagoen irabaztean edo, tentsioa putxo gehiago dago, eta, bueno, musika emini, masajea bat emon eta lasaitu. Eta bakoitza bere aizea, ez da? Bai. Eta hor zeitzea itezu, esloveneraz o ingledes ez, o ze hizkuntzatan itziten zu berekin? Berekin inglesa. Berekin inglesa? Bai, inglesa, bai. Talde guztiak itziteu inglesez une oro, edo nola komunikatzen zeaten? Bai, taldeko hizkuntza da inglesa. Baina, bueno, staff gehiena eta bere bigarren hizkuntza italiano da. Bai, Bai. Vale. Italianua ondo dominatzen dezu, o txapurreatu bintzat? Bai, ondo. Ja, 6 urte, bai, bastante. Ja, 6 urte eta gero. Bai. Ondo. Eta hor adibidez, hau esatea, ez da? Hor taldian beti dago, ez da? Gregarioak, lan egiten dutena, bestiak masajistan antzeko zerbait gertatzen da? Danak nahi dute liderrakin egon, o nahiago dute gregariokin egon, soldata desberdinak dira. Bueno, pogatxarrekin egotea oso polita da, presio asko daukazu, ez da, azken fina munduko honena da, eta, bueno, bere hori ez da erraza. Eramatea jakin behar duzu, presio hori ondo eramaten, ez da. Dudi gabe. Eta, bueno, geho, zein behar diozu, adibidez, karrera bukatzea, eta pentsatzen den muskulak askatuta, hola, baina ez dakit, igual korapilloen badaka, o igual zehose heldu intzaio, edo, gerriti bera egiten dute lana, baina azkenean gorputz guztia auki behar dute ondo, ez da? Ematen dugu masaje gorputz guztian. Gorputz guztian? Da, azken finean, egun batean ezin dozu, holan, berna txarrak edukio. Da, egunero masajea emoten dozu, eta, bueno... Mantenimiento bat. Mantenimiento bat bezala, bai. Ja. Bai, hor ez du balio, ja loriak ostua galtzen nahi danian ja berandu izatea ura botatzea, ez da? Bai. Eta horre honberdue puri-purian. Baina gehien bat hori esatetena turra, girua, Espainiako itzulia, zenba lan, mantendu inberdia. Ezkenian igual geho badaude karrera klasikoak eta hola egun batekoak, obei eguneko, baina holako luziak dianian lan mordoa da, ez da? Ez da erreza. Txetik kanpo egon hilabete, ez da erreza. Mentalki oso ondo behar duzu, egunero egon behar zala oso positibo, berarekin egoteko, vibrazioinak emon, ez da erreza. Eta gero gaude bere beste hilabete turra edo giroa edo buelta baino lelau egoten gara beste bat entrenatzen alturan. Sierra Nevadan edo Teiden edo... Birikak iten eta... Bai. Karo, eta zuk esaten dezune, igual dakazu arazo bat buruan eta zu lankide batekin hitz egiten dezu, baina behai ezin diozu kontatu, ez da? Ezin diozu buruan gauza txarrik sartu, ez da? Berarekin izen behar zara beti oso positibo. Positibo, vibrazio honak emon berari, eta, bueno, beti berarekin oso alai egon, rifartzu eta, bueno, positibo. Eta hor badakazu adibidez, bueno, jefe mordo bat eukiko dituzu hor, azkenian piramide hortan azkenian goitik jende asko ongoa, baina masajisten gainean badao masajista buru bat, zuen... Bai, dako, tipo, enkargadu bezala, bai. Eta arek esateizu zundunik noa ebilio, gaur bintuan kabolak soltatu pixkatu bestia, hori ja zu behakin iten dezu dana. Bai, hori ja da nire beharra, bai. Zure beharra da. Bai. Beran beharra da koordinatu. Karrera baino lelau, koordinatu. Bakarrik ez da masajea egin behar dira gauza asko. Orduan berak koordinatu egin dugu jente guztiak eta masajista guztiak eta staff guztiak. Claro, dan olanian eoteko, zeatik, hemen ineosekuak ere bai ontzan, gazte bat bai euskalduna, eta zenbat zarete staffian? Zenbat zugutezate turrea adibidez UAE taldiakin? Egun? Ez, joaten gara 10 masajista, beste 5 mekaniko, 2 mediku, prentsakoak dira 3 edo 4, 4 direktore deportiboak, jefeak, bere kozineroa bere, txef dekagu, italiano bi, joaten dire, kamoi batekin, prepatzen dute janari guztia, eta bueno, jade gara,
berrogeita bi. Berrogeita hamar, lagun. Bai. Jope, eharra tinglaua. Hoitan amuitzia,